Zer neurri hartu dituzte Zumaiako ostalariek bezeroak babesteko? Barra metrakilatoa jarri dugu eta horrela gure pintxoak ere erabat babestuta geratzen dira. Komedorean etortzen denean montatzen dugu dena. Eta joaten denean bai aulki eta bai mahaiak desinfektatzen ditugu. Maietan indeun tartia, 2 metroko distantzio hori, bai kanpoan da bai barruan, maskarak ilan egiten dugu, eta gela sarreran, barran, boneko sarreran. Kartake, papelezko horritan imprimituta dazkau, eta gehoiteia, basurea bota. Geo, komunian dauzkau jarrita beste hidrogel bat, eta jendia teatzen denean komunian, ite du berriro pasa. Zergatik kontsumitzen dute Zumaiarrek herriko taberna eta jatetxeetan? Azkenean hori laguna dira, eta geni Zumaiarra naiz, eta azkenean bertatik eta seguro sentitzen ez. Maskariakin da, medida danak zatzituela, errespetatzituela, nik guztu sentitzen ez, eta seguro. Inoiz baino gehiago, erosi Zumaian, izan errota herriaren parte.